aurten Pospolo, Mokolo eta konpaini izateatzea. Justo lehengo urten utzi zuen Tolosako payaso taldea da, eta 20 urte intzituen lehengo urten, eta aurten esan dugu, omenaldi txiki bat ingo dugu, eta bueno, hortaz. Mozorrok die pareja, Pospolo eta Mokolo, nola ez? Eta gero, Pospolo eta Mokolon antzerkitan, antzezlanetan, ite izituen personajek. Hor dare Don Martin, txakurra, militarra, eta museoko zaintzailea. Aurten 407 gare, oraindik baten bat konfirmatzeko dago. Eta adinak, beti bezala, koskorrak batetik, hau da, 10 urteatik, gurasoak arte. Eta abestit arten, urtero bezala denetatik sartu dugu, asko euskaldunak, besteako grebai, baina aurten bereziki Pospolo eta Mokolona sartu nahi genituen azkenen behai omenaldi bat indiegu, eta hasierako eta bukaerako abesti dena Pospolo eta Mokolonak die, eta erdizkare hor baten bat sartu dugu. Entxegutan, hasi ginen urtero bezala urtarriak 10 rola izan zen lehenengo entsaioa, oraingoz orokorra ikasi dugu, eta gaur hasiko da sarrerak. Aurten ateako gea Pospolo eta Mokolota, nire jantzia da Mokolona. Tokatu zait museoko zaintzailea, eta da traje urdina, eta galtzak eta trajea. Tokatu zait txakurra zateatzea, dela buzo bat bezala animaliana, eta da ietxo marroiekin, eta daka gorro bat, eta gorroa daka mingaina eta txakurran arpegia. Ni ateatzen naiz museoko zaintzaile bezala, eta nire trajea da traje urdin bat. Bi alabak ditut, ateatzen diela urtero, eta orain dela 5-6 urte ingurua sinitzen bereiekin ateatzen, eta ondo pasatzen nula segitzen dut ateatzen urtero. Ni lehengo urten hasi nintzen, da gustatu zitzaiten nola ateatzea ginean, eta azkenen lagunekin eta egotegea. Eta orduan gustatu zitzaiten, eta aurten ebai animatu naiz. Nia damakizkit 6 urte ateratzen kirikinokin, eta egia esan urtero oso ondo pasatzen bai lagunekin, eta ateatzean jende guztiakin. Asko gustatzen zaitelako ondo pasatzea, eta lagunekin asko disfrutatzen hemen. Plana printzipioz da egun osoa dantzaitea. Gelditu ite eguerdian, bazkaltzeko, eta gero zezen plazara jutegea ebai, baina hortik eta gero gaue arte dantzan segitzen dugu. Goizen abiatuko gea, eta Tolosatikan bueltatxo bat emango dugu, eta gogea gure eskola han bazkalduko dugu, guk ekarritako janariakin, eta gero beste pixkatingo du dantza, eta zezen plazara goaz. Guztia pasatzea Tolosako kaletik dantzatzen, gero berriz eskola bueltatzea bazkaltzea, eta txalden zezen plaza zezenak ikustea, eta azkenik beste pare bat dantzaituko. Ondo pasa.